Andra Maria auzoan sortu zen Getxoko lehen bizigunea, 17. mendean, Santa Maria edo Andra Maria Elizaren inguruan. Leku horrek landa eremuan xarma gorderik dauka oraindik ere. Bi erizpe ditu, biak ere egurrezkoak. Barrualdean Birjinaren irudia dauka jesarrita eta aurra altxoan duela. Flandesko eragina du eta gotiko errenazimentuko aldien artekoa da. Getxo Marti hartu etxea irudikatzen duten hainbat aldaeretan, armarribik apaintzen dute eliza. Etxaurrean udalerriko baserri guztien izenak ageri dira. Elizaren jatorria 12. mendekoa da, baina antzinako eliza erromanikoaren hondar bakarra batzuek ez besterik iraun dute. Gaur daño iritsi zaigun eraikina batik bat 18. mendeen erdialdekoa da. Mende horretako Bizkaiko eraikuntza barrokoen moldekoa. Eliza zahar horren aurrean Andra Maria kiroldegi modernoa dugu. Irakurtzeko eta ikasteko gelak, pilotalekua eta probalekua daude kiroldegian. Hala, hainbat herri kirol erakutsi ohi dira bertan, eta euskal pilotako txapelketak jokatu. Haizerrota deritzen errota antzina Getxon izan ziren haizerrota guztietatik zutik dirauen bakarra da. 1726 eta 1727 artean eraiki zen. Aldi horretan, Bizkaian dokumentatu ziren antzeko errota batzuk eraiki ziren, Getxokoaz gain Artxandakoak eta Ikasterrekoak ere badiraute zutik. Eraikuntza horiek guztiak jaso ziren 18. mendearen hasieran Bizkaiko jaurerrian gertatu zen lehorte izugarri baten eraginez. Hala ere, 1787 urtean erroten ohitura galduta zegoen eta etxe bizitza gisa erabili zituzten mende horren amaieran eta hurrengoan. Galeako leku bikain batean dago Printzeren gaztelua edo Galeako gotorleku. 18. mendeko gotorleku ikusgarria da. Gaur baino iritsi den mende horretako eraikuntza militar bakarra da, Bizkaian. Gotorlekua eraiki zen Bilborantzi joan itsas merkataritza zaintzeko. Jaime Zikre ingeniariak diseinatu zuen.